aldaketa garaia da Zumaiako Herri Eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskara hitzean, bere garaia niño, siniztu ezera. Kirolari eta kazetari
hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. FM 107.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. FM 107.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jimena se rían, estamos contentos, sobre aquí ni costero, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! Te tira, bonita en mi altera, en el día de Barroa, arquito no buena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Ratsaioa egiten hasi gara hemen, ikasegoera hontan ari gara lantzen. Ohitura osasuntsuak ta osasuna lantzen, lagunekin jolastuz jarraitu gozatzen. Kaixo denoi, zer moduz hasi duzue gaurko eguna, egunon guztioi. Hemen gaituzue gure gelako bigarren irratsaioarekin. Hain zuzen ere, LH3 gelako neska mutilak izango gaituzue gaur. Aritz, Malen, June Sarasketa, Amets, Aizata, Libe, Alain, Isei eta ni Neulur. Urduri xamar baldin bagaude ere, alik eta ondoen egiten saiatuko gara. Aurrera ba, az gaitezen gure irrati saioarekin. Esan ezetz esan baina, berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan nira izena, itxasorriko olatuetan, ibili naiz ibili
Hain zuzen ere hasieran gure ikasegoeran ikasten ari garena sarituko gara. Oraindik hastapenetan baldin bagaude ere, hizkuntzarekin jolasean ibili gara, eta ikasegoerako hiztegia erabiliz geuk sortu eta asmatu ditugun esaldi borobilak esango ditugu. Ondoren, euskararen txokoan, aspaldian gutxi entzuten edo erabiltzen ditugun esaera zahar batzuk aipatuko ditugu. Hauek, udaberriarekin eta apirilarekin zerikusia izango dute. Jarraian, bere zumaian, aste honetan dauden kultura aukerak esango dizkizuegu. Honen atzetik zorion agurrak esango ditu. Eta bukatzeko berriz gaurko irratsaioko galderak egiteaz gain, aurreko irratsaioko irabazleen berri ere emango dizuegu. Guzti hau noski abesti politez apaindurik. Bizi gaitezen osasuntsu izena duen ikasegoera gaude lantzen, eta ia denok dakigun bezala, bizi ohitura osasuntsuak izatea garrantzizkoa da gure bizitzan. Barazkiak eta fruta jatea, kirola egitea, deskantzatzea, denetik jatea tamainan eta abar luze bat, baina guretzako oso garrantzitsua da osasuntsu egoteko gure lagun artea. Gehienei gustatzen zaigu launekin jolastea, berriketan egotea, irtetzea eta nola ez errespetzea. Elkar zainduz denok zoriontsuago izaten baitagara. Gogoratu, buruko eta bihotzeko osasunerako aholku honen garrantziaz. Bizi gaitezen osasuntsu! Osasuna, osasuna, munduko ondasuna, ondo elikatuz, zaindu behar duzuna. Osasuna, osasuna. Goizean jaiki alai, eta patxadan gozaldu, ditxarreriak utzi eta eguerdian bazkaldu. Arratsaldean jolastu eta askaldu. Ilunarekin batera kontu kontaria faldu. Osasuna, osasuna, munduko ondasuna, ondo elikatuz, zaindu behar duzuna. Osasuna, osasuna. ABCD bitaminak, beharrezkoak direnak, marrubiogi barazkiak, jaki goxoak denak, arrain naranja tomate. Eta orain begira zen ederki aritu garain hizkuntzarekin jolasean. Esanaiari garrantzia emanaz eta errimak landuz osatu dugu esaldi berezi hauen bildumatxoa. Zaindu gorputza, bizi poza eta bihotza. Bizi zaitez osasuntsu eta izango zara zoriontsu. Gozari bapoa bai goiz osoa guai. Fruitu eta barazki beharrezko jakia.
Osasuna bai, bestela jai. Zer iruditu zaizue, politak ezta? Gu oso gustora aritu gara, asmaketa lanetan. Gehiago ere asmatu ditugu, baina ezin esan guztiak. Udaberrian sartu garela eta ordu aldatu dugunetik nabaritu duzue beranduago iluntzen duela, ezta? Bueno, eguna luzeago eta ederragoa da. Guretzako eta laizter oporrak ere ate joka ditula kontutan izanik. Gustora gaude! Aldatu dezakegu esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzure bihotzaren tampadak euskaraz dira. Aspaldi honetan gutxi erabiltzen eta entzuten diren esaera zahar batzuk gogoratuko ditugu. Gelakideek etxetik ekarri eta gela beraien esanahia landu ditugu. Entzun arretaz eta animatu erabiltzera. Apirilaren sarri euri eta euri, orain gauden hilabete euria egitea ohikoa dela esan nahi du. Apirilaren azkenean, hostoak aritz gainean. Udaberrian gaudenez hilaren amaierako zuhaitzetan, hostoak hasita egongo direla esan nahi digu. Udaberri edo primavera ganarua larrera. Udaberrian larre eta zelaietan belar ederra egoten dela animalientzat esan nahi du esaera honek. Aste honetako ze kultura eskaintzak ditugu herrian. Hona hemen osatu dugu aukera zerrenda, ez ditugu denak aipatuko. Gaur apirilaren 8an titiritara, liburu aurkezpen antzestua ikusteko aukera dago, bosterdietan, Oxford aretoan. Gogoratu zeiretan irekiko dela Iñaki Orejoren Oxford aretoan duen margolan erakusketa ere. Apirilaren 10 arratsaldeko 6:30 antzerkia dagoela emakumeen etxean. Animatu eta joan! Koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailetzera doa. Elkarrekin hankazgora buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintzika astean. Bitxilorekin pultsera egin dizudanean, begietara begira hause nahi dizut esan. Maite zaitut, maite, maite zaitut.
Urtebetetzen txanda iritsi zaigu. Oraingo honetan apirilaren 8tik apirilaren 14 arte urteak betetzen dituzten lagunen zerrenda osatu dugu. Apirilaren 10ean LH6ako Maria Hernandezek eta LH6eko Maite Hernandezek 12 urte egingo dituzte. Apirilaren 11ean berriz gure kide eta gelakide den June Sarasketak 9 urte egingo ditu. Eta bukatzeko apirilaren 12an LH Lauzeko Nizar Sadikek 10 urte beteko ditu. Zorionak guztioi eta ondo pasa zuen urtebetetze egunak. Zorionak! Berriro ere iritsi zera urte betetzera. Aita amata segideak zorion zuzera. Bozak txoratzen gatoz gure gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Jarraian denok itxaroten zenuen momentura heldu gara. Galderen irabazleak zein diren jakinaraziko ditugu eta segidan gaurko irratsaioko galderak egingo dizkizuegu. Aurreko asteko irratsaioko irabazleak hauek suertatu ziren. 3 eta 4 mailako irabazlea LH3Dko Mai Azkue izan da. LH5 eta 6 mailako irabazlea berriz LH5Bko Ainitze Lazkano. Zorionak bioi! Kalera, terata plaza naiz lagunen esperoan. Bosteko haimanta indartxo sentitzen naiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen darrian. Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe batera indartsuak gara. Arazorik baduzu zanoz gurekin denok izango gara Arretaz denok galderen unea iritsi da eta gure azalpenak gogoz eta arretatxu entzun badituzue, ziur ondo erantzungo dituzuela. Hau da 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Aipatu gure kas egoerako ohitura osasuntsu bat. Berriz errepikatuko dugu. Aipatu gure kas egoeran aipatutako ohitura osasungarri bat. Hau da 5. eta 6. mailako galdera. Zein izenburu du lantzen ari garen ikasegoerak? Berrez errepikatuko dugu galdera. Zein izenburu du lantzen ari garen ikasegoerak? Erantzunak irratsaioa bukatu ondoren 3 gelara ekarri behar dituzue. Gogoratu hurrengo irratsaioa LH3Bkoak egingo dutela. Bizitza zukutu. gure arteko festa bezalakorik ez da. Dantza eterralean, etxean zein kalean. Elkar bana dezagun gaur gure pozalagun batera gauta egun. Bizitzaren maitale, dantza eta kantu zale. Zuekin itxuan harmonia zoriontxuen. Maitasuna partekatzen laguntasuna loratzen euskara. Bueno, orain bai, iritsi da agurtzeko ordua. Irratsaioa zuen gustokoa izango zelakoan. Gu ahalik eta ondoen egiten saiatu gara. Hurrengora arte, agur, ondo segi eta hobeto bizi! Zuekin itxuan harmonia zoriontxuen. Maitasuna partekatzen laguntasuna loratzen euskara.